Epa lagunok ongetorri lasto txapelen kanalera ongetorri Total War Warhammer irura eta gaurkoan beste experimentu bideo laburtxo bat agerkizuet. Kasu honetan konparetuko ditugu Imperioaren bintanke ezberdin. Tanke hau eta tanke hau, bietariko ezin izango litzateke hobeto bataia batean, beraz, aurrera goaz. Hemen betiko lez informazio apur bat gauza ezberdinei buruz eta Warhammer loreari buruz eta bar. Gauza da, tanke hau nahiko txogertu beharko dela honengana heldu ahal izateko. Badakizunez, general hau eta hau egiten dutena, asko berdin zaigu, beraz jarriko dugu basoan izkutatuta eta listo. Hau jartuko dugu baso horretan. Zengo dugu aurrerago. Gutxigatik ez da heltzen. Ja, zen daukan punteria hobeagoa eta dena. Sigma commands! Sigma demands blood! Smack them aside! Gero hau klasikoagoa den. By the comets! Lucas's head flew by me! Sir! Fight, men! Fight for our right to live! Die, traitor! Now we strike! Forward, men! Heldenhammer! Blood of our heirs! Gainera ez duten ez egingo izango da bataia. Politu bat. Don't give them an inch! Uepa! Vale. Esan dezakegu hau apur bat hobeagoa dela, bestearekin alderatuta. Go! No lingering! Hemen gaudenez, tengo dugu borrokatxoa. Gainera gure generala topera dagoenez, esan dezakegu agian abantaiago izango dugula. Baldin eta onagora lehenago heltzen baldin bagara, altuera kasuagatik. The Empire endures! It will be done! Guztia, Raise your weapons! Hemen ikusten dituzue bi tankeak
Suntzituta hau tanke berria. Eta hemen tanke... Zaharra. Ba, beno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko zen zaizuela, eta hurrengoan gehiago.